Bueno, pues, izugarri polita, beretan ni alaitzen, egon naiz nire etxea bezala. Egia da denon artean, irakasleok, gurasook eta ikasleok inolako ahalegina egin dugula euskara eta irakaskuntza publikoa aurrera eramateko, eta harro sentitzen naiz denon artean egindako lan urtean hauetan zehar. Ez da lana erraza izan dire oztopo handiak bidean, baina gehien balantzia oso positiboa da, eta horri esker orain daukagun irakaskuntza publikoa euskaraz dagoen mailan, eta horien tartean alaitzek daukan maila ere aipatzekoa da. Erlojuetako horratzak uneka erdoiltzen zenbat gauza utzi dudan estarata azterretan. Ni nentorren Lesakatik, toki euskaldun batetik, ni euskaldun berria izan arren, eta Lesakan egon nintzen 8 urte, 9, eta oso pozik. Eta, claro, familia eta guzti hemen deukat, eta ikusura etorri nintzela. Hasieran txokatu, izidan pixka bat egoerak, eta egokitu behar, baina gero ikusi nuen hemen oso jende jatorraz zegoela, euskaren aldekoa, ere bai publikoaren aldekoa zela, bai noski eskolak bai, eta udalak ere bai, eta horrek harritu ninduen pitin bat, eta esan dugu, hemen gustora egon daiteke lanean, eta gustora egon nintzen, eta bueno, hasi gen egiten, hasieran ikastetxeak ziren konpartituak, bai gaztelaniaz, bai euskarazkoak, historia luze baten ondoren, hau bihurtu zen, barainengo eskola publiko eredu bakarrekoa, eredukoa, eta gero esperientzia hori zabaldu zen Iruñerriko beste ikastetxetara, eta bueno, eta aldaketa gehiago, esan behar dizut, hasierako familiek, igual bazeukaten, ez dakit nola esan, kontzientzia ez da hitza baino, selektiboago zen eredua, ez da? Jendeak etortzen zen ja, eta gero, eskerrak, ereduaren zabaltzen ari izan den heinean, orain jendeak normaltasuna sartzen du, Nafarroan, barainainen, ikas daiteke eredua, etxean jakin gabe eta irakaskuntza publikoan. Eta hortaz ere alaitzen harro sentitzen gara. Besterik ez izan, urrinderitzan, aperrian, mendea eta segundua gurutzatzen dien lekua besterik ez izan, urrinderitzan, aperrian, mendea eta segundua gurutzatzen diren lekua besterik ez izan, urrinderitzan, aperrian. Hombre, pues esan behar dut, pozik dago, zenbait ikasle, nirekin egondakoak sartu dire irakaskuntzan, eta ez dakit horrek alaitzen dau asko ez da. Eta gero beste batzuk daude munduan, oraindik batzuk institutuan, beste batzuk bere lanetan, eta nik topatzen ditudan bakoitzean, agurtzen haute oso pozik, ni beraiei ere, egia esan naizela horitzen berizteretaz dagoelako oso txarra, galdetzen diet, eta poliki aurpegia jartzen diet, eta arro sentitzen naiz, ja kanpoan dauden ikasletaz, eta oraindik hemen bidean, Alaiz ikastian dauden ikasletaz. Eskola ertain txikia da, eta hemen familia bat bezalako gara. Gurutzatzen dien lekua besterik ez izan, urrinderitzan,